Gaixo, Urko. Begira nore torri da, nire auzokidea. Gaixo, Lorea. Gaixo, Ingeru. Zer egiten duzu, Zer ez, emaitxe, bihar zer egingo dugun pentsatzen. Ja, nik ere ez dakit. Ba, elkarrekin zerbait, egin dezakegu, ez da? Eta horrela Halloweenun egingo dugun erabakiko dugu. Bale, eguraldion egiten badu bizikletan ibiltzera joan gaitezke, ez? Norabide guztiak antzerki foruma, Eusko Jaurlaritzako trafiko zuzendaritzaren ekimena da. Michelin eta Abas Abertis etxeekin elkarlanean antolatua. 2011-2012 ikasturtean eman zioten hasiera. Bigarren hezkuntzako ikasleak ditu helburu. Eguneroko bizitzako gorabera jakin batzuez gogo eta eginarazteko. Bakarrik gaudenean, inguruan lagunik edo familiako inor ez dugunean, inola ere izango ez genituzkeen portaerak izatera eramaten gaituzten gora berei buruz alegia. Tumba eta tumba motorralekin, ba, eskola zarretik minduan, ez? Esaten dizu da, bezala. Antzerki forumak bi doain handi ditu. Hizkuntza sortzailea, divertigarria eta inplikatzailea erabiltzen du, nerabeekin harremanetan jartzeko. Ondorioz, didaktikoagoa eta pedagogikoagoa da. Nerabeak ez dira ikusle hutsak, aktore eta zuzendari bihurtzen baitira. Antzeslaneko transformazio esperientzia horrek, euren bizitza errealean antzeko egoeretan hobeto moldatzen laguntzen die. Aipatutako antzerki eredua eskoletan gauzatzeko hiru urrats eman behar dira. Lehenbizi, 25 minututan gaizki bukatzen den bide segurtasunari buruzko istorio bat kontatzen da. Aite ma! Eta ega hori xatu? Aimeru! Ze! Ordu biak eta hori dira, eta zene boto gusan jomber denuen. Ik ez joate gara baki du! Eta ez dut hori xatzen. Zukere balako zordunaria, ez? Baina uste duen abisatuko ninduzula. Eta ere izegon behira ordulariari eta gainera elkarrekin joan behar denuen, ez da? Antzestu ondoren, bigarren urratsari egiten zaio. Aktoreek galdera bat egiten diete ikusleei. Kontakizunaren zein unetan egin daitekeen zerbait desberdina, amaiera positiboa izan dadin. Orduantxe hasten dira ikusleak istorioaren partaide sentitzen. Ekarpenak egin eta gero, ikusleak aktoren gana joaten dira, eszenatokira. Egingo lituzketen aldaketak antzestera. Beraz, taldea antzespenean buru belarri murgiltzen da. Implikazio emozionala, mentala eta fisikoa erabatekoak izanik. Errealitatearen entsegu horri jarraipena ematea da hirugarren urratsaren sedea. Ikusle talde txikiak osatu eta antzespenean landutako egoeraren bat aztertzeko eskatzen zaie. Ezagutzen duten edo gelan bizitzen ari diren egoeraren bat izan daiteke. Eta ni, hainbeste amorrua neukan, hainbeste amorrua. Eta horregatik erabaki zenuen motorra igotzera, ez? Amorratuta zeundelako. Deitu besterik ez zenuen, eh? Iri gertatzen zen adierazi eta amorruari eutxi, zure bila joango nintzen. Mutil horrek ez duen beste merezi, ez duzu uste. Hobe da gauza horietaz goiz konturatzia, eh? Zertarako, iala berdin da. Ez da berdin. Neskargia zara eta hemen zaude, proiektu pio bat zen euskan buruan, berreskuratu beharko dituzu. Azkenik, izpide dugun programari esker, ikasleek bide segurtasunaren inguruko konpromisoak hartzen dituzte. Eta irakasleek gero, antzerki forumean jorratutako gaiak, gelan lantzen jarrai dezakete. Horretarako berariaz sortutako material didaktikoak erabiliz. Neri gustau zait antzerki tipo hau, lehengo aldi ezan ikusten una, eta irutu zait oso garrantzitsua dela, olako tipu, oza, olako antzerkik ikustie, ze egunero bizitza dituen momentu edie, eta askotan sentimenduek ez ditugu adierazten, eta oso importantia da bakoitze bere sentimenduk adieraztie, bai konturatzeko, gaizki bazaude lagunek ba laguntzeko, eta ondo bazaude ba bestik egin konpartitzeko ondo pasatzen nahi zen momentu hori. Baloren inguruan baita ere, ba, denok errespetatu beharko genituzken balore asko eta asko agertzen dira, baina baita ere agertzen dira ba, trafikoaz gain, ba, egunerokotasunean, ba, bereien taldean, ikasgelan, eta
oso garrantzitsua diren baloreak, ba, jazarpena edo jazarpen horren aurrean ez jarrera hartu behar dugun, zerren daskotan jazarpena dagoenean, ba, laguntzen badio, ba, nire kontra etorriko den kontra, ba, beltur hori badago orduan pixka bat gainditzeko eta denentzako onurak zein diren ikusten laguntzen du. Orduan oso interesgarria irutzen zait zentzu hortan. Nik azpimarratuko nuke beraien sinzerotasuna, oso sinzerok dira. Naiz eta askotan gutxi hitz egiten dute edo gelditzen dira isilik, baina hitz egiten dutenean oso sinzero dira eta botatzen dute barrun daukatena, eta hori eskertzekoa da. Oso egoki eruditu zait, oso gertukoa, eta orduan beraiei parte arazteko eta parte sentitzeko moduan. Naiz eta askotan elotsak direla medio, ba, ez dute parte hartzen, baino beraiek hain gertu ikustean, ba, nik uste dut askotan sartzen direla nahi gabe errealitate hortan.